Arratsaldeon da, lehenik eta behin, mila esker niretzat pozgarria da prozesu honetan ondarra letxo bat jarri ahal izatea. Baina konturatzen naiz baita ere lan egun luze baten azken pausoak direla, orduan saiatuko naiz arin joaten. Neri jarri daten gaia da pixka bat, lankidetzarena, baina jarri diote beste abizen bat ere. Arazo konplexuak, lankidetzan konpontzea edo arazo konplexuen gai horretan lankidetza zer nola eman daiteken eta zer espero dezakegun. Buelta desente eman dizkiot zer ekarri. 15 minututan baliagarria izan zitekeena, ze badago hainbat teoria, marko, kontzeptu eta bar. Eta egin dedana da, horren inguruko liburuska batzuk utzi dizkiet antolatzaileei. Interesa duenak, eskatu eta hor gure ideia horiek laburtzeko eta ordenatzeko saiakera bat eskuragarri daukazue. Baina iruditu zait gaur hobezela neure esperientziatik hitz egitea. Ni 2002tik nabil lankidetza prozesuak errazten, eta saiatu naiz horrelako sintesi txiki bat egiten zuen tokian banego, zer espero datorren prozesuaz eta nola landu daiteken hori. Orduan, labur-labur egingo dana da, guk konplexutasuna nola ulertzen dugun partekatuko dut, ze azkenean ikasiz konplexutasuna oso modu jarraituan edo aipatzen zaigu, beti ez, arazo hau konplexua da, baina zer esan nahi du arazoa konplexua izateak, batzutan lotzen dugu, ez dakit, zaila izatearekin edo elementu asko edukitzearekin, nik esango dizuet guk denboraren poderioz nola joan geran ulertzen. Guretzat, lurralde batean, zein ator lurralde garapenetik, orduan, kasu hontan, eskualde batean, eskuartean dezuen arazoa konplexua dela esango dugu, hainbat eragileri eragiten dionean. Nik uste dut, nabaria dela, baldintza hori betetzen dezuela. Bi, eragile horiek ikuspegi desberdinak izan ditzaketenean, arazoa zein den eta arazoaren konponbideak zein diren. Eta baldintza hori ere ez naiz ni egun osoan egon, baina azken saioa entzunda bakarrik jada argi gelditzen da ikuspegi desberdinak egon daitezkela arazoa zein den eta konponbideak zein diren. Hemen, aipatzen zen, landa eremua, enpresa industrialak, hor jadanik ikuspegi desberdinak edukitzazkegu arazo honen inguruan. 3, eragile horiek direnean autonomoak eta interdependienteak, edo bakoitza bere erabakiak hartzen ari da, baina baten erabakiek bestei eragiten diete. Eta hori ere, nabaria da, zuen kasuan horrela dela. Eta azken baldintza badea, ez dagoela inor, kasu honetan eskualdean, gainontzeko guztiei zer egingo den esango diena. Ez dago. Esan, saiatu daiteke norbait, baina ez du. Udalak zerbait esateak, ez du esan nahi, enpresak hortik joango direnik, edo herritarrak hortik joango garenik, beraz, ez dago eragile bakar bat esango duena, hau da egingo deguna eta bidea hortik joango da. Zergaiti da garrantzitsua kontzientzia hartzea arazoa konplexua dela, arazo konplexua irtenbide bakarra lankidetzan eman diezaiekegulako. Eta orduan, aurretik gelditzen den bidean, neurri handi batean da, lankidetzazkoa ezinbestean. Eta horregaiti lotzen dira konplexutasuna eta lankidetza. Ze ikasi dugu guk lankidetzaren inguruan, eta hori da partekatuko dudana, eta hainbat idea ekarri ditut. Bat, nire esperientzian garrantzitsua da lankidetzan aritzeko, lankidetzaren ideia erromantikoa alde batera uztea. Batzutan esaten dute lankidetzan, ze polita, prestaltzaude lankidetzarako, gogoko aldezu lankidetza, eta badirudi denok esan behar degula, bai, noski nola ez lankidetza, bai? Baina gure esperientzian lankidetza oso prozesu gogorra da. Eta ni saiatuko naizena da, pixka bat esaten zergaitik gure esperientzian prozesu gogorra izan den, eta gero hori bai, amaieran esango dizuet gogorra izan arren pena merezi duela, bai? Baina gogorra da baita ere. Nondik dator gogortasun hori? Azken finean, lehen esan dugun ikuspegi desberdintasun horiek interes desberdintasunak dira, eta lankidetza oinarrian konfliktuen kudeaketa prozesu bat da. Konflikto hitzari ere beldurra galdu behar diogu. Konflikto egoera batean gaude, interes desberdina daudenean. Edozein eskualdetan, gai hau
konfliktoa sortzen duen gai bada. Zergaitik interes desberdinak egongo direlako. Eta hemen aipatu dira, batzuk. Landare mutik, udalak, herritarrak, enpresa industrialak, bakoitzak helburu desberdina ditugu, toki desberdinetik gerturatuko gara, gai honetara, eta ikuspegi horiek talka egingo dute, eta horretarako prest egon beharko dugu. Hori lankidetza da, bai, lankidetza da, baina aldi berean, lankidetza ulertu behar dugu izaera horretan, edo aurrera egitea asko kostako zaigu, bai? Zer egin horrelako egoeratan? Guk bi bidetatik aurrera egin izan dugu, batak du zerrikusia ikasketarekin, bai? Eta ari zarete horretan, bai? Eta ikasketak barne hartzen du adituek zer esan duten jaso, ulertu, ekarpen honenak hautatu, baina gure ustez akats bat egiten da sarri eta da pentsatzea adituek esan dutena bere horretan aplikagarria zaigula. Hori baino askoz konplexuagoa da ikasketaren bidea, bai? Eta hor sartzen da guk praxia deitzen dioguna. Ikastea hausnartu eta ekin, hausnartu eta ekin, hausnartu eta ekin. Ideia bat hartu, eta ikusi, honek gurean zer esan nahi du. Eta nola egin daiteke. Eta gian hasten gera eta konturatzen gera, ideia hori, edo marko hori, edo kontzeptu hori gurerako ez dela egokia. Eta berdin da ze ona den hori esan duen aditua, agian guretzat ez da kontzeptu egokia, eta aurkitu behar dugu beste bat. Edo kontzeptu hori moldatu behar dugu geurera, edo kontzeptu berriak, edo marko berriak sortu behar ditugu gure prozesua modu egokian jasotzen dutenak. Beraz, bidetako bat ikasi egin behar da, jakintza berria sortu behar dugu, elkarrekin jakintza berria sortu behar dugu, adituek esan dutena baliagarria da, baina ez da bere horretan erantzuna, ez da bere horretan aplikagarria, bai? Orduan, modu jarraituan joan behar dugu, praktikara eraman, berriro hausnartu, berriro praktikara, berriro hausnartu, bide luzea izan daiteke. Eta bigarren bidea ikasketarekin batera, gure ibilbidean oso garrantzitsua eta gutxi hitz egiten dena eta konfliktoarekin da lotura duena, da negoziazioa. Interes desberdina daudenean bakoitzak bere boterea erabiliko du. Eta prozesu hauetan, boterea dago, botere jokuak daude, eta hasieratik lankidetza edo elkarlanak barne hartzen du baita ere boterearen erabilera hori. Eta garrantzitsua da, aurrez, kontuan izan, eta prozesua izaten da ikasten dugun bitartean negoziazio jarraitu bat. Baina ez da negoziazio bat, esaten dezuna mai gainean negoziazio bat, ez, 100 negoziazio prozesu, 100 eremu txikitan, nolabait, lehen esan dugun, ikasi eta ekin, ekiterako momentu bakoitzean, dago negoziazio txiki bat, eta osnartzen dugu, eta ekintzak beti dara berarekin, boteraren erabilera, eta negoziazio prozesu hori, bai? Orduan, beste zer ikasi dugu, beste bi ideia, elkarlanean, baina esan duan bezala, bai? Idea romantiko hori kendu eta kontuan hartuz, konfliktoa, negoziazio beharra, boteraren erabilera. Batak da kudeaketa emozionala eskatzen duela eta justu aurreko aurkezpean ere aipatu da, bai? Honelako prozesuetan ze ibilbide ikusi dugu, hasieran hasten garela agian ilusioarekin, gogotsu, harro prozesuaz, bai? Eta hala behar du, eta saiatu horri eusten, baina sarri ikusten dugu botere joku horiek, esan degunari entzuten etzaiola, ez, iruditzen bada, edo egin beharko litzateken hori egiteko adostasunik ez badago, oso ohikoak dira baita pixka bat, dezepzio puntu bat, edukitzea, edo hau alferrikakoa izan den, ez, sentsazio bat. Horrelakoetan, gure esperientziak zer esan digu, jarraitu ikasten eta jarraitu negoziatzen, ez etxi momentu horretan. Ze emozio horiek etorriko dira, ia seguro, ohiko prozesu bat egiten, oso ezoikoa izango litzateke, ilusioz hasi, ilusioz jarraitu eta ilusioz amaitzea prozesua, bai? Prozesu gehienetan ikusten dugu horrelako ilusioz hasten gera, oztopoa topatzen ditugun neurrian, badago horrelako desilusio momentu bat, baina jarraitzen bada, eta gure ikasketa baita ere, jarraitzen bada ikasten, eta jarraitzen bada negoziatzen, eta jarraitzen bada ekintzarekin saiatzen, emaitzak eta eraldaketa etortzen da. Agian ez espero genuen bidetik, baina etortzen da. Eta horreia ekartzen digu beste ilusio berritu bat, ekartzen digu beste arrotasun berritu bat prozesuarekiko. Orduan,
nik izteko gauzatxo bat, opa dizuet, bigarren ilusio eta harrotasun fase horretara iristea. Ilusioz hasi, gero etortzen den horrelako momentu gogorra hori gainditu, eta iristea emaitzak eta sortu dezuen edo lagundu dezuen eraldaketa horren emaitzek ekartzen dituen ilusio berritu horretara. Eta hori da nire hausnarketa. Txalo, bai. Arrapalan izan dira erantzunak, baina,